Ederki. Zeuen esku, gaia kokatzen hastea, eskerrik asko lehendabizi eta egunon. Hitzgakoak apuntatzen hasteko momentua ere zuei iritsi zaizue. Sarrerako hitzaldi honekin aurtengo gaia kokatzen saiatuko gara. Orkestrak egindako Euskal Autonomia Erkidegoko lehiakortasunari buruzko txostena, horixe da aurkeztuko diguna Itziber Elolak, eta txosten honetan bertan jaso dituzten datu eta ondorioak partekatuko ditugu. Eta ondoren, Jon Laserasi, Euskal Herriko Unibertsitateko Ekonomia Politikoko irakasleari eskatu diogu bere ikuspuntua gehitzeko, esandakotik eta zuretik ekarri nahi duzun horretatik. Beraz, horixe tarte honetarako plana, Aitziber hasiko da, gero Jonek jarraituko du, ondoren solasalditxoa izateko denbora daukagun ere, zuen galderak osatuta. 10 arteko tartea dugu, lehen bloke honi ekiteko, beraz, Aitziber, zurea da txanda nahi duzunean. Egunon guztioi, lehenik eta behin, nik ere eskerrak eman nahi nizkioke bai Euskarari elkarteari eta saioaren antolatzaile guztiei gaur nere pertsonan, baina orkestrak hemen parte hartzeko dugun aukeragatik, ezta? Gaia kokatze aldera, gaurko gure Jon eta Bion saioaren galdera orokorra ongizatea helburu duen lehiakortasuna eraikitzen ari algaren. Galdera hori erantzuteko lehenengo kokatze aldera aipatu nahiko nuke dagoeneko nazioarteko hainbat ikerketetan eta hainbat lanketetan aztertu izan dela bi bloke hauen arteko erlazio hori, ez dela gauza berri bat, eta bai ikusi izan dela lehiakortasunak erlazio positiboa baduela, eragin positiboa baduela ongizatean, baina aldi berean ongizate gehiago duten testuinguru edo lurraldeek ere horrek efektu positibo bat izaten duela lehiakortasuna handitzean. Beraz, badirudi lurralde estrategiak eta definitzeko garaian eta bizio holistiko bat hartu beharko genukela eta bi gauzak kontutan hartu. Dagoeneko, adibidez, hemen bai mailan, bai Gipuzkoa mailan egiten ari garen bezala. Nazioarteko ikerketak eta jarraituz, bai Europar Batasunetik zetozen marko desberdinak, akademikoki baita ere aurkeztu izan direlan desberdinak, eta gu geuk orkestran izan dugun esperientzia, aurreko hortan ikusi genuen guk orain arte lehiakortasuna aztertzeko erabiltzen genuen esparru edo markoa nolabait hankamotz gelditu zitzaigula. Gu oso zentratuta geunden alderdi ekonomikoan, eta ongizate alderdi hori nolabait alde batera uzten genuen. Hori kontutan hartuta, aurreko urtean eta aurreko urteko lehiakortasun txostenerako guk aurkeztu genuen hemen irudiontan daukazuen ongizatea helburu duen lehiakortasunaren esparru berria. Hemen ikus dezakezuenez, urdinez daukagun erdiko zati hortan, lehen aipatu ditugun bi bloke horiek dauzkagu. Alde batetik ongizatearen dimentsioak eta bestetik ekonomia eta enpresen emaitzak. Eta bien arteko interakzio edo lotura hori. Gero, eskuinaldean palanka dinamikoak deitzen dioguna dauzkagu, palanka dinamiko hauek izango lukete bai ongizatean eta bai ekonomia eta enpresen emaitzetan eragina, eta printzipioz palanka dinamiko hauek izango lirateke bai instrumentu eta politika pribatu eta publikoen bitartez eragin ditzakegun arloak. Zaila egingo zaigu zuzenean barne produktu gordina haztea, baina guk bai eragin dezakegula adibidez, kapital naturala, giza kapitala eta beste hainbat arlo lantzen. Bestetik, gure markoaren ezkerraldean daukaguna da egiturazko ingurunea deitzen dioguna. Lurralde batek testu inguru bat dauka. Baldintza batzu dauzka eta
epe motzean politika eta instrumentun bitartez hori aldatzea zaila da, baina horrek nolabait baldintzatuko digu guk gure lurraldean egiten duguna. Gure jarduera ekonomikoa, gure ongizatea eta bar. Orduan, kontutan hartu beharreko zerbait izango da. Aurreko urteko txostena marko honetan, esparru honetan oinarrituta egin genuen orkestran, hemendik bi astetara 2022ko Euskal Autonomia Erkidegoko lehiakortasun txostena aurkeztuko dugu. Nik ez dut txosten osorik ez bat ez bestea aurkeztuko, baina gaurko gaiari jarraituz, hurrengo minututan zentratuko naiz pintzelada batzuk ematen nola kokatzen garen Euskal Autonomia Erkidegoan bai ekonomia eta enpresa emaitzak eta bai ongizatearen dimentsioko hainbat emaitzetan. Ekonomia emaitzetatik hasita, ekonomia batek balioa sortzeko duen ahalmena neurtzeko adierazlerik erabilienetako bat izaten da barne produktu gordina biztanleko. Guk hemen neurtzen dugu ikusten duzuen bezala EAP jartzen du erosalmen parekotasunetan konparatu ahal izateko beste lurraldeekin. Hau izango litzateke Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleko barne produktu gordinaren eboluzioa Espainia, Europar Batasuna, Alemania eta erreferentziazko hartu ditugun bi lurraldeekin konparatuta. Bertan ikusten da eboluzio positiboa izan zela 2019 arte, pandemiaren krisiak jo zituen lurralde guztiak, agian Euskal Autonomia Erkidegoa eta Espainia besteak baino gehiago, eta azken urtean errekuperazio bat izan dugu. Gaur egun zen mailatan gauden ikusten badugu, Euskal Autonomia Erkidegoa Europar Batasunako 27 herrialdeak eta Espainia baino maila altuago baten kokatzen da, baina erreferentziazko hartu ditugun beste eskualdekiko maila baxuago baten kokatzen da. Produktibitateari dagokionez, hau da, langileko edo lan egiten dugun orduko zenbat balio erantzi sortzeko gai garen, neurtzen baldin badugu, grafiko berdina daukagu, lurralde berdinekin hemen, zer ikusten dugu hemen? Hartzen badugu ekonomia osoa, Euskal Autonomia Erkidegoa erdibideko postu baten kokatzen dugu berriro ere. Biztanleko barne produktu gordinarekin gertatzen zen bezala. Europar Batasuna eta Espainia baino maila altuago baten, baina Alemania eta erreferentziazko hartu ditugun beste eskualdetako baino maila baxuago baten. Ekonomia osoa beharrean manufaktura sektorea hartuko bagenu, guretzat oso pisu handiko sektore bat, eta gainera garrantzitsua dena nazioarterekin konparatzea, hor nazioarteko merkataritza gehiago izaten delako. Kasu horretan, grafikoaren itxura berdina izango litzateke, baina Alemania eta beste bi erregioekin daukagun desberdintasuna oraindik eta handiago izango litzateke. Beste emaitza batzuk ekonomia eta enpresei dagokienez, errentagarritasunari dagokienez, enpresen errentagarritasuna ingelesez ROA edo ditzen zaion horri kontutan hartzen badugu, hau 2020ko datua da, 2020an enpresen errentagarritasuna jaitsi egin zen 2019ekiko pandemiaren ondorioz, espero zen bezala, Europarekiko maila paretsuan gelditu zen, 2021 baterako gu sabiko datuekin ibiltzen gara, eta handik lagina oso txikia da, baina badirudi 2021 batean emaitzak hobeak direla, baina 2022ari dagokionez berriz ere inflazioa dela, kostuen igoera dela eta bar, ziurgabetasun handia dago eta ikusi beharko da ze gertatzen den dimentsio honekin. Unitateko lan kostuei dagokienez, ekonomia oso hartzen badugu Euskadi ondo kokatzen da. Unitateko lan kostu txikiagoa ditugu inguruko aztertzen ari garen beste lurraldeetan baino. Manufakturako sektorean aldiz, aurreko 2019 eta 2020 urteen artean izandako hazkundea dela eta beste aztertzen ari garen beste lurraldekiko goitik kokatzen gara. Lankostu handiagoak, unitateko lankostu handiagoa da Euskadin, azken urtean baita, azken urtea 2020 izan da, baita Alemanian baino ere. Berrikuntzan nolabaiteko
ahultasun bat bada Euskal Autonomia Erkidegoan, ETE berritzaileen kopurua edo portzentaia konparatzen garen Espainia ez gainontzeko lurraldetakoa baino baxuagoa da. Eta nazioartekotzeri dagokionez, hartzen badugu Euskadiko mugetatik kanpo zenbat saltzen duen, 73,7 Euskadiko mugetatik kanpo saltzen da. Baina hartzen badugu kontutan nazioartean Espainiatik kanpo zenbat saltzen den, orduan 35% izango litzateke, eta konparatuko bagenu Europatik kanpo zenbat saltzen denarekin, maila baxuagoan geldituko gineke. Hau orduan ekonomia amaitzei dagokienez. Ongizatire dagokionez berriz, aukeratu ditugu hemen ongizate dimentsio desberdinak, eta hasteko eta behin daukagu adierazle holistiko bat. Bizitzakrekiko gogobetetasuna hartzen badugu kontutan, da galdera subjektibo bat, ze mailatako gogobetetasuna daukazu zure bizitzarekin, hor kokatzen gara Europa baino maila altuago baten, Espainia baino maila altuago baten, Alemaniaren antzeko nivel baten, eta beste bi erreferentziazko eskualdeetan baino maila pixkat baxuago baten. Errenta mediana baliokidari dagokionez, bizi materialaren adierazle bezala, hemen ikusten da Europakoa baina maila altuago baten kokatzen garela, Alemania baino maila baxuago baten kokatzen gara. Bizi itxaropena ongizatearen beste adierazle bezala hartzen baldin badugu, aztertutako lurralde guztietako bizi itxaropenek altuena dauka Euskal Autonomi Erkidegoak eta dauzkagun azkeneko urtean. Naiz eta pandemian pixkat jaitsi egin zen, baina jaitsiera orokorra izan zen. Pertsonenganako konfidantza hartzen badugu gizarte bizitzaren adierazle bezala, hor ikusten da baita ere Euskal Autonomia Erkidegoaren maila Europako mailaren bataz bestekotik goitik dagoela, Espainiakona ere bai, Alemania ere bai, eta hartu ditugun beste erreferentziazko eskualden pareko pertsonenganako konfiantza maila bat dago. Bai, pixkat, Javierrek lehen aipatzen ziten balioekin nolabaiteko lotura bat egin dezakegu adierazle honekin. Etengabeko ikaskuntzan ere Euskadi ondo kokatzen da, Europarekiko, eta ongizate dimentsioi dagokienan 3 erronka nagusi edo 3 arlotan identifikatu ditugu erronkak. Alde batetik, langabeziari dagokionez, guk hemen 2021 itxierako datua jarri dugu, bai? Geroztik langabezia tasa jaisten joan da. Langabezia tasa jaisten dijoa, hori berri ona da, baina oraindik Europarekin eta alderatuta gure langabezia tasa altuxeagoa da. Bai? Erronka bezala, langabezia jaisten jarraitu eta kalitatezko enplegua sortzea batez ere kolektibo zaurgarrienetan, bai? 55 urtetik gorakoak eta gazteak. Bigarren erronka bezala, aipatuko genituzke ingurumenarekin lotuta dauden erronkak. Bai? Hemen ikusten duzue, berotegi efektuko gasen evoluzioa nola izan den 2013-2019 artean, jaitsiera oso txikia izan da. 2020an asko jaitsi zen, baina pandemiaren ondorioz aktibitatea ere nahiko geldi egon zelako. Orduan, erronka bezala transizio berdea azkartzea izango genuke, eta azkenik, kolektiboen arteko ezberdintasunei dagokienez, alde batetik soldata arrakala Euskal Autonomia Erkidegoan azken urteetan desente jaitsi da, baina oraindik ere orduko soldatan emakumeena gizonezkoena baino 8,5 gutxiago da, eta diru sarreren desberdintasunaren S20, S80 dagokienez, Eustateko azken datuen arabera badirudi 2018tik 2020ra desberdintasunak zertxobait handitu egin dela. Bai, orduan erronka bezala kolektiboen arteko ezberdintasun horiek murriztea izango genuke. Honekin nola ikuspegi azkar bat, ekonomia
eta enpresa emaitzak eta ongizateari dagokionez, eta bueno, orain jarraituko dugu. Eskerrik asko Itziber Elolari, eta orain Jon Laserasen txanda. Esandakotik kontrapuntua jarri zala, ez? Bai. Eta osatuz, beti ere. Jon, nahi duzunean. Mugituko dut maila agian, dikan ikusteko pixat. Beharko duzu? Vale. Bai? A ver. Aurrera. Gogoratu zuen hitzgakoak ere jasotzen joan zaitezketela, gero eskatuko dizuegu eta. Hori sakatu behar diot. Hortxe. Kaixo, egun guztioi, eskerrik asko bai Euskarari gonbidatzeagatik eta bai, bueno, antolatzaileei. Eskertuko nioke ere Amaia Txukarrori lagundu izanaz, emailekin eta gauza antolatzen. Eta, bueno, gaur egokitu zaigun galdera, aurkezlei hau izan da, ongizatea helburua duen lehiakortasuna eraikitzen ari gara. Eta saiatuko naizen ikuspuntua ekartzen, pixkat ezberdinagoa izango da, edo saiatuko naiz holako buelta ematen. Eta bueno, hola, ez da beha sortu dezakegun, ez? Aurreko solasaldiatik hartuko nukeen hitzgako bat izango zen, zein zen? Hartu dut bat, arnaz gunea. Eta niretzako hori oso garrantzitsua, EHUn lan eginda, unibertsitatean lan eginda, baina baita ere gizartean eztabaidak sortzeko esparrua ematea eta sortzea. Oso garrantzitsua da, bestela beti dinamika berberetan egingo dugulako lan, eta batzutan eztabaidak egi berriak sortu dituelako. Eta hortan, ikasleek beti olako egoretan sartzea saiatzen naiz pozten. Zein izango den nire aurkezpenaren egitura, alba dut honekin, eta hirugarren bat dago. Lehenengo galdera kokatuko dut, eta saituko naiz beste modu batean galdera proposatzen. Gero egoera estrategikoari emango diot, orkestrako datuei pixkat beste irakurketa bat emanez, eta gero zein izan alzen estrategi berri bat, baina ez da hain berria. Baizik eta ez naz ez da ere garapen, herrien garapenen hain aditua, baina ere ustez haien eman beharko, zein pausoak eman beharko ziren, hortan lau puntu jorratuko ditut, eta uste dut hortan haien sakondu beharko lirateke. Kapitalismoan zein da helburua, egoera kokatu nahi dut, galdera kokatu nahi dut, galdera modu abstraktuan jarri zaigu, hau da, zein nola lortu dezakegu ongizatea lehiakortasunaren bidez, baina nik nahiko nuke zuek pentsatzea da, zein nolako gizartean gauden murgilduta. Eta, gizarte zientzetan hartzen den moduan, kapitalismoaren dinamikak ere ulertu beharko genituzke. Eta zein da helburua kapitalismoan? Ongizatea, ala lehiakortasuna. Ongizatea izango bazen helburua, ordun, nahiko genukeen proiektuetan sartu alginen, baina ez genuke finantzetara begiratu behar. Baina edozein erakunde, proiektu, instituzioko sortzen diren, asetzen diren beharrak eta eginkizun, eta zein eginkizun bideratzen ditugun bete behar horiei asetzeko, beti begiratzen dugu azkenean finantzetara. Eta izan alda, antolatu ere enpresa baten esparru hartu izanez, edo baita herri gisa. Orduan estatuaren finantzaketak ere egongo dira hor, adibidez, sorpetzeko datuei begiratzen beti, zein diru sarrerak dauden, zein gastuak dauden, eta hortan ongizatea beti egongo da lehiakortasunare begira, edo errentagarritasuna. Enpresa batek nahi duena gehien bat da hasierako dirua biderkatzea. Ez badu hori egiten, proiektu hori ez da aurrera aterako, eta orduan enpresa horrek sortzen dituen ondasunak desagertuko dira. Beraz, gure gizartean, helburua ez da ongizatea sortzea, baizik eta lehiakortasuna. Lehiakortasuna helburua bada, ongizatea bitartekoa da.
Hau da, behar duguna da, herritar gai, langile gai, diren pertsonak, gero, bete behar horiek egiteko, eta gero sortzen ditugun ondasun horiek mundu mailan saldu izateko. Baina ongizatea ez da beti berdina izan. Ulertu behar dugu modu historiko eta gatazkatsu batean. Hada, gure aintzindarrak zuten ongizatea ez da gaur egingo berdina. Eta haiek zuten hezkuntza maila ez da gaur eguneko egoerarekin konparatu behar. Eta baita ere gatazkatsua dela. Nire ongizatea bermatzeko beste baten kostua izan daitekeela. Beraz, justu nola ongizatea ulertzen dugun historikoki ulertu daiteke, beste herriekin alderatuz, baita gure herriarekin alderatuz eta nolako dinamika edo tendentziak izan dituen ondo ulertuz. Gatazkatzua dela ez da txarra, berez da dinamika. Eta hortan negoziaketak daude, eta hortan badaude esparruak, hitz egiteko, eztabaidatzeko, eta hortan gero ere legediera joan gara, ez? Arazorik erantzun bat emateko. Beraz, galdera beste modu batean planteatuko nuke, lehiakortasuna bermatzen duen ongizatea sortzen ari gara. Hau da, langile edo hiritar gai sortzen ari gara. Gero, herri gisa lehiakortasun hori lortzeko. Edota, urrengo, zagatu misat, baina, noren lehiakortasuna? Hori ere gatazkatsua da. Europaren lehiakortasuna, gaur egun ere Europa nola kokatzen den mundu mailan, zer da, norekin konparatzen gara? Afrikako herriekin, Errusiarekin, gudan gaudela, eta hortan ikusten da industria armantistikoa nola bilakatzen ari den, eta zen gai garen horien konparatuta, edo Txinarekin, noren lehiakortasuna herri batena, baina herri batena herri guztia, datu makroekonomiko horiek kokatu behar dira, ez? Eta enpresena, estatuarena, noren lehiakortasuna. Hori gatazkatsua da. Baina, egia da, helburua zein den, agian, horrela proposatuz, eztabaida agian zuzenagoa izango da. Egoerari begirata, orkestraren dokumentua hartuta, hiru puntu jorrakotuko ditut, oso modu laburrean. Makroekonomia. 5 minutu gelditzen dira, Makroekonomia, inklusitatea eta sorkuntza. Makroekonomian esango nuke, eta ja esan den moduan, aberastasun hazkundea motela izan dela, bai, hasi izan gea, baina agian Espainiarekin alderatuta pixkat altuago hasi izan gara, baina Europako beste herriekin alderatuta ez dugu hainbeste hasi. Eta gainera, Europako herri, 27 herriekin alderatuta, bai Alemaniako Baden-Württemberg edo Westfalia, eta juten bagara Europako ekialdera haiekin alderatuta ez dugu hainbeste hasi. Orduan, naiz eta maila on batetik irten 2012ko urtetik, hortik hartu ditut orkestrako datuak, azkenengo hamarkadan ez dugu ondo egin. Lanaren produktibitatea oso basua izan da, ez da hainbeste hasi, eta beste herriena bai. Naiz eta lankostuak agian txikiagoak izan, ez badugu hortikan etekinak ateratzen, egoera txarrean egon gara. Inbertsio tasak ez dira intxarrak, hau da, depende ze estatistikak hartzen dituzun, Eustat edo Eurostat, Eustatek datu hobeak ematen ditu, Eurostat baino, baina, naiz eta inbertsio tasak ez haintxarrak izan, batez ere makinerian, enpresa manufakturek ondo egiten dute, beste sektorek ezain beste, ze gertatzen da nola dagoen agian gure inbertsioak modu internazionalan kokatuta. Hartu dut, orkestrako grafiketan gandik hartu dut hau, eta hau da zuzeneko inbertsioa, foreign direct investment deituriko hori, eta zenbat inbertitzen dugun kanpoan eta zenbat barruan, eta zein den posizioa. Orduan, ezkerreko grafikan ikusten duguna da, atzerriko zuzeneko inbertsioen irterak, hau da, EAE,
kanpoan inbertitzen badu gehiago, grafikaren zonalde hortan egongo da, eta kanpoko herriek hemen inbertitzen badute gehiago hemen egongo ginateke. Alemari akusatzen zaio beti, kanpoan asko inbertitzen duela eta esain beste barruan, askoz gorago egongo zen. Hau da, kanpoko enpresek ez duten beste inbertitzen hemen, edo hemengo enpresek nahiago dute kanpoan inbertitu. Gero inklusibitatea, ezberdintasuna ez da hain altua, baina handitzen ari da. Azkenengo hamarkadatan Espainiaren datuen gana gerturatzen ari gara. Eta esango nuke, fiskalitate ez dela progresioa izan, estatuaren diru sarrerak gehienak lanaren gandik etortzen dira. Azkenengo 10 urtetan lanaren ekarpenak estatura 15%an handitu dira kapitalarekiko, eta ere zerbitzu publiko asko privatizatzen ari dira. Hau da, gure herrialde osorako emanaldiren zerbitzu horiek eta ongizatea bermatzeko ez da guztion eskuragarri. Prekaritatea, delinkuentzia sortu dezake, Bilbon bizi izan da, bertako dinamikak leku batzutan ikusi barko ziren, eta gazteen artean esango nuke ere agian errentismoaren espiritua biderkatzen ari da. Nire ikasleen artean ikusten dudana da, lehenengo mailako ikasle batek enpresa gintzan, zergatik zaudete hemen, zer nahiko zenukete egin, eta esaten diate, nahi dutela jubilatu eta ez dutela lan egin nahi. 18 urteko ikasle batek hori esan da, niretzako gaizki. Sorkuntzan, zaitu gonaz azkar, emaitza txarrak, ez dira intxarrak, emaitzak denboran txarrauak dira, ez bakarrik pisan, esango nuke nire klaseetan ikusten dudan dinamikak ez dira oso kritikoa, jendeak ez du galdetzen, beldurra dute gaztek gaur egun haien ideiak garatzeko, baina ikerketa ere oso gutxi baloratzen da. Ez bakarrik finantziaroki, baizik eta jendeak ez daki zer den ikertzea. Ikusten hautenean irakurtzen, jendeak uste du, hortan biziposan nagoela irakurtzen galean, baina ez lan egiten ari naiz, irakurtzen ari naiz, pentsatzen ari naiz. Jendeak ez dakit zer den ikerketa egitea. Eta bada, baten buruari galderak egitea. Beraz, ikusten duan jendean artean, ez dakite zer den ikerketa, beraz, pentsatzen dut haiek ez dutela ez da egiten. Eta enpresen datuak, inbertsioetan, garapen eta berrikuntzan, ez dira hain onak orkestako datuak aterata. Inbertsio publikoa unibertsitatean, EAEkoa Espainiaren erdia da, ekonomiare hartuta, eta Europar Batasunaren proportzioa ere txikiagoa da. Beraz, galdera gisa, nola sortuko dugu berrezko den profesionaltasuna gazte helduak ez baditugu? Niretzako gazte heldu, ez ditu gazteain helduak ikusten, eta masterreko beste ikasle bati galdetu nion zergatik zaude hemen klase hartzen, eta ez zekien zergatik zegoen master hortan. Beraz, holako erantzun gehiegi jasotzen ari naizelako, holako galderak egin genituzke. Bukatzeko, eta barkatu agian enbeste denbora hartzearen, helburua, hiritarren ekoizpen gaitasuna handitzea, herri gisa, eta horretarako uste dut gobernua badela enpresarik handiena. Eta hortan ere ekonomia eskalak sortu beharko lituzke, herri bateratua ekitzeko. Baina politika izan beharko zen sorkuntza, eta ez paternalismoa, hau da, lagunduko zaitugu zure proiektua da aurrera ematen, baina ez, hor, ez ere egin gabez geratzeko, ez, sorkuntza, biderkatu behar da. Aktore internazionalak ekarri, badakit, hemen agian agente internazionalekin egiten dugu harremanak, baina esango nuke jende askok ez dakiela ez ingelesa eta ez du olako ikuspuntu internazionala. Jendea ekarri beharko dugu gure eguneroko bizitzan ere, zeo zer hartzeko. Eta, pixkat azkenengo puntu gisa, sindikatuak ere enpresa gisa funtzionatzen dute eta haien afiliatuen lan egoerak bermatu nahi dute. Eta egia esan,
legedia askotan ez da aplikatzen eta sindikatuak egiten dutena da legedia aplikatzea. Beraz, sindikatuak da izango ziren langileen agente disiplinatzaileak. Eta ja bukatzen dut. Eta nahiko astindu, mila esker, Jon, asko zabaldu da eztabaidaren esparrua, hitz gakoak hartu baldin badituzue, mentiren berehala sartzeko aukera ere izango duzue, baina minutu gutxi batzuk bada ere gorde nahi nituen, ze solasaldia agindu dugu, galderarik baldin baduzue egiteko momentu hauxe da, eta solasaldirako denbora askorik ez, baina behintzat, bai, Aitziber, orain zuri eman nahiko nizuke hitza, Jonek galderaren, galderari buelta eman diolako, ezta? Eta lehiakortasuna eta ongizatea bi elementuak nola konbinatzen ditugun, itxuraz, begiratzeko modu desberdinak eta ditugu. Galdetu nahi, ekarri nahi dizuedan galdera da, eta zurekin hasita zuk aipatu dituzu, bukaeran 3 erronka nagusi, eta Jonek gehitu dituenak, bertan txertatzeko modua ikusten duzu, ala eredu kontrajarri gisa? Berak esaten zigun, apustu argi batzuk egin beharra zehola, zuk utzi dizkiguzu beste erronka batzuk, langabeziat, kalitatezko enplegua, soldatarrakala, transizio berdea, erroetara jo du eta hor sartu du, gaizki ulertu ez badizut, Jon, hezkuntza esparruan eraldaketa sakona, gehi bestelako eragileen implikazio zuzenagoa erakundeak, nazioarteratzea, eta bar. Ez, nik ez ditut kontrajarriak bezala ikusten baizik eta zerbait osagarria bezala. Hemen gertatzen dena da, ni nire gaurko aurkezpenean zentratu naiz bakarrik gure lehiakortasun esparruko zati baten, bai? Bakarrik zentratu naiz, hori guk ongizate dimentsioak eta ekonomia eta enpresa emaitzak deitzen dugun hortan, baina Jonek aipatu dituen faktoretako asko, guk palanka dinamikoak deitzen dugun alderdi hortan daude, eta ez naiz sartu azterketa hortan, baina gu sartuko bagina palanka dinamikoen azterketa hortan Jonek aipatutako erronkatako batzuk guk ere identifikatu izan ditugu, ezta? Adibidez, Jonek aipatzen zuen IGIG-ko gastua enpresetan, IGIG-en daukaten implikazioa enpresak eta baita ere, gure kasuan baita ere, kasu askotan sektore publikoak hori adibidez guri behin eta berriro ateratzen zaigun gauza bada. Ordan ez dut ikusten kontrajarrita daude nik aipatutako erronkak eta Jonenak, baizik eta elkar osatzen dutela. Gure analisi oso baten, hemen ez genukan denborarik analisi oso bat egiteko, baina guk analisi oso baten gauza horiek adibidez aterako litzezkiguke baita. Erakutsi diguzun argazki horretan egia da, zentratu garela parte batean, eta badaude hor beste batzuk, denbora aurria darenez gero, heltzeko denbora nahikorik ez. Aipatu duzu evoluzioa kontuan hartu behar dela, garai baten konsideratzen genuena eta gaur egun halakotzat hartzen duguna, ez baita berbera, eta tira egin nahi nizuke hortik pixka bat, ze azken urte hauetan evoluzio bat egon dela nabarmen da. Nola baloratzen duzu evoluzio hori? Ia da, enpresa batzuk oso ondo ateratzen ari direnak eta hazkunde eta handiak izaten ari direnak, baina uste dut hortikan bagoaz ekintzaile askoren, ez dakit, nola burutatzen dituzten haien desioak, asko juten dira zerbitzuetara eta batez ere turismoren lanera. Bai tabernak irekitzea, gaur egun norbaiti galdetzen badiozu, gehiengoak esan badizu zen nolako lanain enpresa sortuko den izango zen, adibidez, taberna bat, Bilbon taberna pilo daude. Oso txikiak direna, gainera askok. Ez dakit hainbeste taberna behar ditugun, eta agian beharko genituzke talde handiagoak beste enpresa motatan lan egiten. Bado, enpresa handiak ez dut
osea, ez dut haiekin agian harreman oso estu bat, baina badakite enpresa handiak eta sortzeko esprit dago hortikan, teknaliare hortikan dagoen den teknologia bideratzen, baina ez dakit gero olako mamitsua den, ez dakit, zonaldea edo harremanak dauden gure gizartean eta agian bakarrik pertsona gutxien esparrua dela. Nire ustez, bai, uste dut enpresa oso onak aterako direla hurrengo urteetan, baina herri gisa, eta hori ere esaten dien nire lankidei, herri gisa, adibidez, bulegoan pertsona batekin konpartitzen dut, eta berak jubilatuko da, eta berak katedra duena da, baina esaten dut, bueno, zuk uste bauzu, zure jubilatzen bazara, zure erasoak konponduko direla, ni bi botik irtetzen banaiz, gauean arazo pilo ikusten ditut, edo egunan zehar, eta arazo horiek zuregana etorriko dira, ala nola, ez? Orduan, bai, batzuen ongizatea bermatu alda, baina ezberdintasun tasak guztiak txarrerontz juten ari direla esan ikusten da. Beraz, jende asko ere prozesu hortik kanpo geratzen ari da. Zenolako herria sortuko dugu jende pilo kanpoan geratzen bada? Nik ez dut Venezuela batean bizi nahi edo armekin hortikan ibili nahi. Uste dut jendea beren eganatzeko esfortzu gehiago egin beharko dugula. Errepikatu da, behin baino gehiagotan inklusibitatea eta abar eta seguruenik jasotzen ari garen hitzgakoen artean ere hori izango da. Amaitu beharra dugu, baino akademian hartu zuen hoi bat ere gustatzen ez zaizuen galdera egin nahi dizuet. Hau da, aurrera begira eta magiltxo magikorik ez dago, baino erronka nagusietako bat aukeratu beharko bazenute, badakit zaila dela, baino aurrera begiratuko bagenu lehiakortasuna ongizatea, nahi den eran kombinatuta bi hitz horiek, zein izango zenukete dela gure lurraldearen, gure enpresa sistemaren, gure eragile publiko eta pribatuen erronka nagusia. Bakarra eskatzea badakit oso injustua dela, baino... Zuri galdera bera, Jon, hasi pentsatzen. Erantzuna dakat. Hasi, beraz. Gaztei, eta haiekin lan egin da, eta etorkizuna direlako, gaztei erresponsabilitate gehiago emango nizkieke, eta hortan ere aukerak ematea da. Niri pena pillo ematen dit ikusten duan egoera unibertsitatean, hori esan. Badaude ikasle honak, baina uste dut bataz bestekoan erresponsabilitate gehiago sentitu behar dute, eta horretarako aukerak ikusi. Aurrera begira zer egingo dugun esaten dugunean, ahaztu egiten zaigu askotan, baina horiek egin beharko dute, gure adinetik aurrera ez dakit noraino izango den, baina gazte belaunaldiengan inbertitzea hitza onartzen badiazu. Aitziber. Bai, nik bat esan duzu, bien artean dago, baina nik esango nukera inbertitzea berrikuntzan, lehen Javier Larrañagak aipatu du berrikuntza ez teknologikoa, nik aipatuko nuke berrikuntza teknologiko eta batez ere ez teknologikoa, hor hankamotz ibili izan du garelako, eta horrekin lotuta pertsonetan inbertitzea. Hiru apustu nagusi, aldi berean hiru erronka nagusia direnak. Zuek jakingo duzu zein diren hartu dituzuen hitzgakoak, nik neriak hemen ere baditut, eta hauek gehituko ditut bere alaxe. Mila esker, bioi, gaiak kokatzen laguntzeagatik. Mila esker eta txalo eginez agurtuko ditugu. Mesedez, mila esker.